Kaixo, jarraitzen dugu dinamika ariketekin, esaten digu, 1000 kilogramoko auto bat 15 metro segunduko abiaduran igitzen da. Eta stop seinale bat ikusten du, bera dagoen lekutik 100 metrota dara, bale? Horregatik jarri dugu hau dela 0 metro distantzia eta hau 100 metro distantzia. Edo posizioa beto esan da. Balasta zapaldu eta autoa gelditzea lortzen du justo seinalaren parean dagoenean. Beraz, hemen abiadura honekin doa eta ona heltzen denean ja abiadura zerokoa izango da. Eta bide osoan zehar egingo duena da bere abiadura txikitu, azelerazio negatiboarekin. Eta galdera da, balasten marruskadura indarra konstantetzat hartuz, zein da honen balioa. Ariketa honek dauka sinematika itxura. Azkenean da, hasierako abiadura batekin, bukarako abiadura batekin, distantzia ematen digute, HZ-ua, igidura zuzen uniformeki azeleratua horrelako ariketak ziurrenik egin dituzue, eta normalean eskatzen digute azelerazioa kalkulatzea. Baina kasu honetan eskatzen digutena ez da azelerazioa, baizik eta marruskadura indarra. Baina, gogoratu mesedez, Newtonen bigarren legea erabilita oso erraz erlazionatu aldugula indar bat eta indar horrek sortzen duen azelerazioa. Beraz, kotxeak izango duen azelerazio negatiboa abiadura txikitzeko izango da balastek eragindako marruskadura indarragatik. Hau da, nik kalkulatzen badut zein den kotxearen azelerazioa eta kotxearen masa ezagututa jakin dezaket zein izan den azelerazio hori lortzeko balastek egin duten marruskadura indarra. Zergaitik azelerazio negatibo horren sortzaile bakarra balastak direlako. Beste gauza batzuk egongo balira, begiratu barko egon nuke bakoitzaren eragina, baina kasu honetan kotxea gelditzeko balastak. Baratzen dugu gurpila, eta gurpilak errepidearen kontra marruskadura indar bat izango du. Eta marruskadura horrek egiten du kotxearen abiadura txikiagotzea azkenik zeroko abiadura nuloa izan arte. Beraz, kalkulatuko dugu sinematikako problema bat balitz bezala bere azelerazioa, eta azkenik Newtonen bigarren formularekin ikusiko dugu zein den balasten marruskadura indarra. Planteatzen dugu igidura zuzen uniformeki azeleratuaren ekuazioak, bai posizioarena eta baita ere abiadurarena, eta aplikatzen dugu ezagutzen dugun lekuan, bukarako leku honetan, esaten dugu hau dela 0 posizioa, hau dela 100 posizioa, beraz, bukarako posizioa da interesatzen zaigun izango da 100 metro egin dituenean. Non hasi da 0 garren metroan, zein da hasieran zeukan abiadura 15 metro segundu. Denbora, oraindik ez dakigu zenbat denbora eman duen ona heltzeko. Ez dakigu ez denbora, ez tere azelerazioa, beraz momentuz ez ezagun bezala idazten ditugu. Bestetik abiaduraren ikusten dugun eta bi ez ezagun ekuazio bakar batekin ez gara kapasak lortzeko, beraz bigarren erabili beharko dugu. Bukarako abiadura edo abiadura une honetan zenbat da 0, beraz hemen jartzen dugu. Hasierakoa 15 eta esan bezala azelerazio eta denbora ez dakizkigu, baina ja dauzkagu bi ekuazio eta bi ez ezagun, beraz ekuazio sistema bat bezala ebatziko dugu. Fijatzen bagara hemen azelerazio bider denbora kalkulatzea oso erraza da, eta hori sartzen badugu gero hemen, azelerazioa kentzen dugu, eta nahiko erraz lortuko dugu hemetik denbora lortzea, eta azkenik azelerazioa. Hemetik askatu dugu A, egin duguna da, hau bestaldera pasatu negatibo bezala eta zatite, beraz A da minus 15 zatite, eta hau da, ordezkatuko dugun hemen haren barruan, hemen hain zuzen ere, ikusten dugun ez geratzen zaigu bezalako zerbait, 15-teken 15 erdite, geratzen zaigu 15 atibite, egiten duzu erraz emekate batekin eta ikusiko zuen lortzen duzuela, baratzen dugu bi ona 15 bera, eta ematen dugu T dela 13,33, baina gu lortu nahi duguna da azelerazioa, beraz, hemen sartzen dugu denbora eta lortzen dugu azelerazioa. Beraz, sartzen dugunean, ikusten dugu, lortzen dugu azelerazio negatiboa, -1,125. Logikoa dena, ezta? Azelerazio negatibo honek adierazten duena da abiadura geroz eta txikiagoa izango dela. Lortu dugu azelerazioa, ezagutzen dugu kotxearen masa, beraz, indarra lortzea da bakarrik biderkatzea kotxearen masa, bider, balastek lortutako azelerazioa. Eta horrela jakingo dugu balastek egindako indarra. Eta baina egiten dugunean ikusten dugu, marruskadura indarra izango dela -1125 Newton. Negatibo honek adierazten duena da indarra, marruskadura indarra izango dela kotxeak daukan norabide eta noranzkoaren kontrakoa. Kotxea aurrera mugitzen bada, indarra izango da atzerantz, bestela ez luke abiadura txikituko. Izatez, zehatzagoak izan nahi badugu, ekuazio hau modu vektorialean adierazi beharko genuke, eta horregatik, hemen agertzen den negatibo honek adierazten duena da azelerazioa ez dela aurrera baizik eta atzera, eta azelerazioa negatibo izatea esan dugun bezala da abiadura txikitzea. Baina, hemen, bakarrik jakita, indar negatibo honek esaten duena guztiz logikoa da. Marruskadura indarra beti izango da negatibo, azkenean egiten duena da mugimenduaren kontra eragin.